bani txikitatik beti gogoko izan nituen matematikak, eta erreztasuna beba neukan batuketak eta egiteko orduan hori ja txiki-txikitatik. Eta nik uste gauza biak batera etortzen direla, ez? Erreztasuna badukazu, ba, gogoko duzu, eta gogoko duzunez, ba, eginez, ba, erreztasun gehiago irabazi. Eta gure garaian gainera, klasean igoratzen nahi, txikitan ginen 63 mutiko gela batetan. Ni zuazua nintzenez, nintzen 62. Eta nire atzetik zeot horren beste bat, Zulueta, 63. Eta karo, klasean horren beste umekin, jartzen zizkiguten arbelean ba, batuketa eta eragiketa erraldoiak eta horre egoten ginen txiri-txiri egiten, ez? Orduan nolabait, garaian egin zen, ematen zen hezkuntza ere matematikari pisu handia ematen zitzaion, kalkuluaren balio handia ematen zitzaion. Nik gogoan dudana da, bueno, ba, txikitan nik bizilagun magenduen goran, eta ara jartzen zizkigun astero-astero asmakizunak eta jokuak. Eta astea pasatzen gendun ura asmatzen. Hori oso gogoan dut. Eta gero ere bai zulotut esatezunarekin gure eskolan, ni aurreneko urtetan ibil nintzen ikastola batetan, baina piso batetan, eta ginen 12 ume, neskak eta mutikoak. Eta hola jolastuz da ikaste gendun, eta ja 6 urtea bitartean ikaste genitxon batuketak, kenketak, biderkaketak eta zatiketak. Eta gero hori izan zen austura, pasa ginen zuzenean gaztelaniazko eskola bat. Eta hor dut, hor matematikaren indargunea neukan. Osea, horrek hizkuntza nola dan universala, ban forte sentitzen izan, eta horrek ere egindu bat txiki-txikitatikan, ba, zukezaten zuen bezala, ba, gogoko zaletasuna ondo joate, ondo moldatzen izan. Eta gero gaine beste ume askok eta bezala, hitzakin jokatzen duten bezala, ba, gu jokatzen duen formakin, zenbakikin, hori bizkat etxeti jaso dugu. Ikusten nekazal giroan ere, badagoela hola geometria oso sartuta dago, kalkula oso sartuta dago, eta atxak txikia zenean ariketa bajartzen zigun. Eta, zan, bueno, 10 sokotz jartzen ditugu, ez da, euskal jokoa sokotzen 10 sokotz. Sokotz batetik bestea metro bat. A ber, zenbat metrotan hartzen dituzu denak, ordenak berdintzun. 10-rekin, bueno, ez dut, eta orain, eta 100 balira, taka. Eta holako pizgarria jartzen ziguten, orduan txiki-txikitatikan ere, zuk esan desu nantzera, gogoko eta ondo moldatu horretan, ondo. Matematika gaine jokatzen du ez ezaguna, ezaguna baliz bezala. Eta hori da perspektiba aldaketa izugarri bat. Eta gero zer egiten du ez ezaguna horri izenak eta jartzen dizkio, beraien erlazioak eta baldintzak aztertzen ditu, eta horrekin emaitzak ateratzen ditu. Eta gaine beste birtuti bada emaitza ez dela bakarra. Osea, emaitzak asko izan daitezkela, eta gero emaitzak ere aztertu egin behar direla, eta hor sartzen da, erabaki teoria, eta joko teoria, eta hola. Ikustet hori matematikak oso berea dula, eta oso perspektiba aldaketa handia dela. Bai, izugarrizko eraikin intelektuala da matematika, ez? Nik askotan pentsatzen dut, esaten dut, jolin, garaian, oin dela milaka urte, ez? Bueno, amen, eta beste edonon bizi ziren gizakiak, ez? Gizakia denetik, nola asmatu zuten matematika eta bestalde nola, ez? Ze, klaro, edo zer antolatzeko orduan matematika behar da. Ja, familia bateko kideak kontatzeko orduan ere, ez bada bat bi hiru lau erabiliz nola egin, ez? Orduan, nire ustez, gaurko gizartea matematikari gabe ezingo litzateke ulertu. Igual gizakiak bazuen egiteko beste modu bat, baina nolabait matematikaren bidea hartu zuen, ez? Ba, planeten mugimendua, naturaren estazioak, distantziak, ez? Neurtzeko orduan komertziorako matematika sortu gendun, eta bai, nik usten dut, helburu nagusia izan zela, problemak ebatzi eta gizakiaren tzat, bizitza errezagoa egin, ez? Eta nola bait nik ikusten dudanean, ez? Eusko ikaskuntzak bere ikurrean duen bezala, ez? Zientziaren eta jakinduriaren zuaitza beratzori, ba nik beti ikusten dut matematika hor erroetan, ez? Pixka bat oinarrian, ez? Garaian piztutako matematika horiek, gero bihurtu ziren, zuk esan duzu moduan, logika, filosofia, fizika, eta gero, gaur egun bizi dugun revoluzio erraldoi horrekin, ez, gainera, ez, informatikari esker.
Orduan, ba, nik usten dut, orain ere horrela dela, ez? Matematika erabiltzen da, problemak ebazteko, problema zentzurik zabalenean, ez? Hau da, galderak, gizakiak galderak egiteko orduan, galdera hoiei erantzun zirriborro bat behintzat topatzeko orduan, beti matematika hor eskuragarri izatea baliagarria da, ez? Eta egunero ikusten dugu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, giza eskubideen arloan, dana kuantifikatu beharrean sentitzen gara, ez? Eta horretan, ba, matematika, ba, guztiz beharrezkoa egiten zaigu. Bueno, bai, hola, nahi asko gustatzen zaidan formula, edo dia, edo arloa da zenbaki komplexuena. Edo batez ere horrena pentsatu gainen nola sortu ziren, ezta? Aurrena zauden zenbaki naturalak, bat, bi, hiru. Gero haiei ehazten diegu negatiboak, zenbaki osoak dira. Urruna sartzen ditugu zatiketak, razionalak dira. Urrungo kapan erroak eta sartzen ditugu, irrazionalak. Eta gero azkenean datoste zenbaki komplexuak. Eta nola sortu ziren zenbaki komplexuak, ba, egon ziren nola askatu ezinik erro, zenbaki negatiboaren erroa. Erraxe ematen du, baina zaila zen, torrun esan zuten, bueno, ba, minus baten erroa da i. Torri dituko diogu zenbaki imaginarioa. Ordu nikola horrek bi arlotan pensatu arrasten dit. Alde bat ikan, zenbaki komplexua beti dituzte bizati. Zati reala eta zati imaginarioa. Eta errealitatean ere, aurrerako pausoak emateko, beti erabili behar dugu, realismoa eta imaginazioa. Realismotik bakarrik ez dugu ezer egiten, eta imaginaziotik bakarrik ere ez, baina bian kombinazioak oso indartsua da aurrera egiteko. Orduan, formula hori, realismoa eta imaginazioa batze horrek indarra osko uste duela. Eta gero gaine, errigintzan ere, gure errigintzan ere, hor, zientziak erabiltzen duena da, tipularen teoria. Kapa badago, handikan urrungo kapara o teoriara aurrekoa hartuaz egiten dugu, beste kapa bat aurrekoa barruan hartuaz, eta beti eraikitzen dugu kapaka. Eta nik uste horrek erregintzan ere baduela zer ikusia, osea, guk erregintzan ere gure muina dugu, eta niretzat muina hori euskara da, euskalgintza da, eta hortikan ba, zabaltzen joango gara, integratuz, beti egin dugun bezala, herri zarronek, herri aspaldiko herri honek, kultura asko eta gauza asko integratu ditugu, baina muina ez dugu galdu. Hori da pixka bat gure birtutea, ez da. Orduan, tipulen da kapan da teori hori, matematika o zientzian erabiltzen den hori, ba, asko pentsa arazi dit, ez da. Eta baita ere, zenbaki komplexuan inguruan dauden aplikazio guztiak. Hor daude, bueno, ba, variable aldagai komplexuko variableak ingenieritzan izugarri erabiltzen dira, eta gaur egungo matematika aplikatuan ere, ba, izugarrizko asmakizuna izan zen garai hartan zenbaki komplexuena, baina gaur izugarri erabiltzen den zenbaki tipoa da. Ez, orduan, ba, horrekin gelditzen naiz, askotan pentsatu izan dut, ba, komplexutasuna, zenbaki komplexuak, esan bezala, ba, eta batuketa horretan, ez da, beti aurrera egin, kapaka eta realismoa eta imaginazioa elkarrekin hartuta. Bai, da, nik uste dut gainera asmakizun horrek, ez, pixka bat Euler, Leibniz eta Euler eta bai. Izan ziren, ez, 18. mendearen bukaeran aritu zirenak eta azkenean i zenbaki hori asmatu zutenek, ez, zer nolako hor ikusten da, zer nolako genioak ziren garaian, ez, ez egoen lekutik zelan joan ziren, ez, ardatz imaginario horren bila, zuk esaten zen du moduan, ebazpenik ez zeukaten ekuazioak ebazteko. Eta nola, nondik atera zitzaien, etorri zitzaien inspirazioa, esateko, ez, badago zenbaki bat, baina komplexua da. Ez dugu ikusten, ze, karo, gu beti egon gara, ardatz horizontalean, errealean behira, eta ez dago hor, dago hor goian, ez, ardatz irudikari ero imaginario horretan, ez. Eta gero dakizun moduan, badago hori adierazteko koordenatu polarretan erabiltzen den formula hori da e zenbakia ber bi pi i gehi bat berdin zero, ez? Hori ere formula oso polita da, ze hor agertzen dira pi zenbakia, ez?
zirkunferentziaren perimetroarekin lotutakoa, Eulerren zenbakia ere, logaritmoetan, eta, bueno, hainbeste arlotan agertzen dana, ez, ekonomian interesa kalkulatzeko orduan, eta bar, eta I zenbaki irudikaria, hori bai dela, ez, formula politenetarikoa, ez, eta matematikak horrelakoak asko ditu, ez, nolabait formula horiek eta zenbaki horiek eta formula horiek, nik uste dut dirala, pixka bat matematikaren esentzia konzentratua, ez, oso zientzia zabala eta aderatza da, baina olako aurkikusunak ez dira historian zehar horren beste izan, ez? Gu lehioan, ikasle ginenean, analisi komplexua ikasi gendun Emiliano Aparicio-rekin. Garaian el ruso deitzen zioten, ez, irakaslea, Bilboko ume hoiek arek Rusiara bidalitako etariko bat zan, ez, Rusian ikasi, eta, bueno, orduan karreran, bueno, indarrasko eta interesasko piztu zuen berak teoria komplexuan, eta, bueno, eta hortik aurrera, baina, ez, behin zenbaki komplexuak ezagutu ezkero, baina betirako dituzu, ez? Bai. Gainen, batzutan egainen gauz komplexuak erre simplifikatzen dira, eta beste batzutan oso gauz simpleak emaitzari gabe urte askotan egon dira, ez da? Tordun, tak, konponbidea bilatu zaionean, ba, izugarrezko balioa dute, eta gero gaine, esan dituzun hiru gauzak, ez da, pi eta i. Hiru horietaz ere, zenbat aplikazio dituzten, eta ze, bueno, eta gero lotuta izatea, ez? Eta gero formula horretan, azkenean horregatik Einsteinek berak ere esaten zuen, bera ere harrituta zegoen matematikak, nolabait gizakiak asmaturiko zientzia batek, zer nolako errestasuna eta gaitasuna zuen munduko gauzak azaltzeko orduan. Eta gero zer nolako loturak sortzen diren, ez? Ze alde batetik atera zen pi, antzinako zenbakia, ez? Zirkunferentziaren luzera kalkulatzeko orduan. Gero atera zen E, eta gero I, eta bueno, bakoitza bere aldetik atera eta ere, gero danak daude labur bilduta formula berean, ez? Orduan, ematen du, bai, batzutan ematen du matematika hor dagoela, badagoela eginda, eta gu satika aurkitzen ari garan bezela edo ematen du, ez? Eta ordez, ez da horrela, guztiz egin gabeko teoria bat da, eta gizakiak eraikitako teoria intelektual guztiz berri bat besterik ez da. Baina egiten den neurrian, berak erakusten duen barneko koherentzia horrek oso miresgarria da bai. Gaina, badiru diola, guri entzute gaitunak, esan du, ze letratas ari dira, ez da? E, I, pi. Eta ia, matematikaz. Zagor dut, matematikan ere, ba, letreri ematen diogu esan nahi unibertsal bat. Gure lenguaia unibertsala da. Letrakin ari gara, baina beste esain, ematen diogu esain nahi bat, eta, bueno, bakoitzak, letra bakoitzak badu bere historia eta luzea du eta bere misterio txikiare badu ez da. Matematikak komplexutasuna esaken ezake simplifikatu ditzen duela. Errealitate batetik gako nagusiak hartzen ditu, bere erlazioak eta baldintzak aztertzen ditu eta hori modelizatu egiten du. Eta horrek ematen duena da, matematikari ematen diora, gaiak eta arazoak edo egoerak aztertzeko distantzia bat, perspektiba bat, eta lehenu Enrikek esan duen bezala, zuk esan dezun bezala, ez da, perspektiba gainen multidimensionala, ez du planoan jokatzen, osea, ez du hiru dimensiotan jokatzen, dimensio askotan jokatzeko aukera du. Eta hori, birtute handi bada, distantzia hori, perspektiba hori, aldagai asko batera tratatze hori, ikustet hori dela komplexutasuna tratatzeko bide onbat edo aukera onbat. Bai, garaian Galileik esan zuen, ez? Natura matematikaren hizkuntzan idatzita dago, ez?
Eta horrekin esan nahi zuen, lehen aipatzen genuen bezala, ez? Gizakia natura ulertzeko orduan matematika erabili beharrean topatzen dela, ez? Eta azken batean, bai, natura izatez komplexua ero simplea da, segun guk nola nahi dugun ikusi, ez? Ikusten badugu, bueno, jentea kalean dabilela, oso irudi, ez, ohizkoa, egunerokoa, simplea ematen du, baina azten bagara aztertzen, bakoitza ze abiadura daraman, nondik nora dihoan, nola elkuar kuruzatzen diren, nola begiratzen diren, zer nolako harremanak sortzen diren haien artean, orduan konplexutasuna berehala azaltzen zaigu, ez? Eta gaur egun, nik uste dut horretaz, baina globalizazioaren bidez eta dano jabetzen ari garala, ez? Mundua oso konplexua dela, garaian, bueno, herri txiki baten gizi ginean, eta, bueno, egunkariak esaten zuenaren arabera, ero irratiak, ero telebistak esaten zuenaren arabera, enteratzen ginen beste lekuetan zer gertatzen zen. Oin ostera, mundu guztia askoz ere lotutago dago, denbora errealean, eta beraz, konplexutasuna hor daukagu, ez? Ekonomiaren arloan, politikaren arloan, giza eskubideen arloan, eta matematika, geroz eta gehiago erabili beharrean sentitzen gara konplexutasun hori modelizatu, zuk esaten zenuen bezala, eta aztertzeko orduan, ez? Eta hori ere bada, matematika eta zientzien filosofiarekin lotutako gai bat, ez? Ze, klaro, filosofian eta aritutakoak esaten zuten, bueno, zuk esan duzu moduan, ez? Matematikaren ereduak oso simpleak, ero oso konplexuak izan aldira. Zenbat eta konplexuagoak izan, errealitatearen gandik hurbilago egongo dira. Bai, hori egia da, baina oso konplexuak baldin badira, ja, beraien baliagarritasuna galdu egiten dute, ze natura eta realitatearen konplexutasuna baldin badute ja ez dira benetan erabilgarriak, ez? Orduan, hor, matematikariaren eta zientzilariaren nola baiteko lan edo ekimen garrantzitsuenetarikoa izaten da, eredu eta modelo aproposak topatzea. Hau da, konplexuegiak izan gabe, nola bait errealitatea modu egokian eta zehatzean azaltzeko gaitasuna duena. Eta hori adibidez Angeles estatistikan ondo dakizu, laginak hartzeko orduan. Azken batean estatistikari eskatzen zaiona da, jente apur batzuei galdetuz, herri oso baten eritzia aldez aurretik ezagutzea ero jakitea. Bai, bai. Eta gero, albergan estatistikaren hori da, oza, puntu batzuk hartuz denan argazkion ateratzea. Baina baita ere, oza, konplexutasunaren aurrean, erabateko, disiplina desberdinetako persona jartzen bali magera, matematikoak eta hola zientzia gogorretakoak ikusten ditugu ardatzak, oza, baso bat eta bali magaude arbolaren ardatzak. Beste disiplina batzutekoak ostotxoak ikusten dituzte, detaliak, eta hor dago osagarritasuna. Oza, foto hon bat edo azterketa hon bat ez da egiten, disiplina asko batera ez bali madugu elkarri errealitateari begira. Gauz desberdinak ikusten ditugulako, eta ardatzetara jotegea, trazo gruso, tra. Hortara bizka bat joten gara, ez da? Horregatik ere eusko ikaskuntza nahin bat arlo dituzu ez, ez? Bai, bat ez ere, denok disiplina desberdinetako, jatorri desberdinetako personak elkarrekin jartzen genean horrek du indarra, ez da? Horrek du indarra. Bai, Newtonek esaten zuen bezala, azken batean, ezagutzen duguna urtanta bat da. Ezagutzen ez duguna ordea itxas osoa. Bera ere, naiz eta berak, bere prinsipia matematikarekin sekulako ekarpenak egin zituen, ez? Matematikaren eta fizika modernoaren oinarriak ezarriz eta grabetatearen legea asmatuz eta azalduz, baina ala ere, bera, eta persona osoa arroa zan bera, baina bera ere jabetzen zen, oraindik ere mundua behatzeko orduan
bera konturatzen zen, naiz eta garaian ja ezagutzen zen asko izan, munduaren konplexutasunaren aurrean nanua geratzen ginela. Eta gaur egun ere horrela da. Asko, ez? Zientzia eta teknologiak aurrera pauzu erraldoiak eman ditu. Baina oraindik ere nanua gara. Eta gero, persona guztiek desberdin ikusten dugu errealidade berdina, ez da. Bai, lehen esaten genuen bezala, ez, matematika sortu zen natura eta ulertu nahian, eta baita ere gizakiaren, ez, gizartea eta bizimodua antolatzeko orduan, ez. Protagoras de Abdera izan zen, antzinako Grezian esan zuena, gauza guztien neurria gizakia da, ez. Eta garaian, agian, igual egia zan, ez? Azken batean, bat, bi, hiru, lau, bost kontatzen dugu, ez? Esku batekin, bestearekin hamar. Eta lehengo munduan, agian zenbakia txikia ziren. Baina, karo, gaur egun, bizigaran mundu honetan, 7.000 milioi lagun gara, danok daukagu, ero, gehienok daukagu interneta, gehienok sortzen ditugu, ez, bakarrik gure eguneroko eginkizunean datuak, baizik eta gero, konpartitu egiten ditugu, ez, interneten bidez, besteekin. Orduan, hor sortzen ari dan, gizarte hiperkomplexu horretan, bageroz eta matematika gehiago behar da, ez. Eta hori azkenean, matematikari garen ontzat oso ondo datorkigu, ze gaur egun begiratzen baduzu erozein herrialdeetan, estatistiketan, esaten dute lan merkatuaren aurrean, gazte ondoen prestatuta daudenak lan merkatuaren aurrean direla, informatika, estatistika, matematika, datuen mundu horretan trebatutako jendea, ez? Eta nik uste dut baietz, esan aldala, garai hauek dirala, besteak beste, datuen garaian bizi garala. Bai, nik uste dut esan dut bezala, informazioaren garaian bizi gara, ez da? Eta orduan informazioa, aurrena, mundu global honetan denako zondo, asko konektatuta gaude. Eta informazioa sortzen da, baina ez bakarri zenbakiak, argazkiak, bideoak, testoak, eta gaude informazioz inundatuta. Hor nun sartzen dira matematikak, eta baita ere informatika, informazio guzti hori egin behar delako filtratu, sintetizatu eta gakoak atera. Eta hor dagoen ja, beste aipatzen den big dataren mundua, baina epoko garai honetan matematikak eta informatikak ere zentralitate handia hartu dute. Ordena ez da ona, aukera dira, baina arriskuak ere bai. Nahi batzutan bildurra ematen du, zertainoko, zenbateko informazioa daukagun eta zertarako erabili daiteken. Osa, ditu alde, aukera asko daude, baina arriskuak ere hor daude, ez da. Bai, eta hori da izan ere guk Deustoteken, Deusto Unibertsitateko informatika eta matematikarako zentroan, hori da guk egiten dugun pixka bat, ero gure berezitasuna hori xe da, ez, datuen trebetasun hori garatzea, ez? Eta oso benetan posgarria da ikustea matematikari bat entzat, ze azkenean, ni eta zeu jatorriz matematiko tradizionala gara, ez? Eta ikustea matematikak zer nolako erabilera dituen datuen tratamendu horietan, baina nola horre gero erabiltzen diren osasun arloan, ez? Baina hemen, bertako Euskal Herriko osasunak udeatzeko orduan, garraioaren arloan, baina ez modu abstraktuan, baizik eta bai, benetan, herrien arteko, ero, Bizkaian bertan, komunikazioak eta garraio bideak garatzeko eta antolatzeko orduan, nola erabiltzen da, karo, ja gero modu askoz ere sakonago batetan, informatika sareetan, wifi-an, eta oso interesgarria da eta posgarria da matematikari batzentzat ikustea nola azkenean oso antzekoak edo berdinak diren matematika horiek balio duten, lehen zuk aipatzen zenuen bezala,
dimentzio anitzetan, ez? Bai, gauza oso praktikoetan, lehen aipatu dugun bezala, garraioan, erosasunean, edo baita wifi sare konplexu horiek antolatzeko orduan, ez? Datuak nola pasa sare batetik bestera, eta abar, eta abar. Bakarrik gaine, konparatuta oindala 20, 30 urte, ez? Bueno, matematika ikasten genuenean, o matematika lantzen genuenean, aldeatekan informatika, oindikan garatu gabe zegoen. Eta orduan, hanbeste informazio eskurarez genukan, informazioa lortzeare asko kostatzen zen. Eta informatikak ere ze eragina izan duen matematikaren aplikazioan. Eta askotan gaine, informatikaren eta informazioaren gai honetan, erabiltzen diren matematikako algoritmoak simplea dira. Ze birtute daude, daukate, zentzu komuna eta simpleak lehen ikusian. Nio errepikatuz, hori makinak ematen du edo teknologiak ematen du, ba oso emaitza honak ateratzen dira, ezta? Orduan, hartu dira, orain dela, 200-300 urtetako algoritmoak, eta orain aplikatzen dira, esan duzun bezala, arlo desberdinetan, ose, arlo askotan, ezta? Bi hoien kombinazioa, izugarrizko indartsua izaten ari da. Bueno, oindala 15 egun Eusko Ikaskuntzak antolatu genduen Eusko Ikaskuntzan jardunaldi bat. Euskararen erabilera eta gazteak. Eta hor, bete-betean sartzen da matematika, ez? Eta Enrikek eman zuen, bi hitzaldi izan genituen. Lehen hitzaldia izan zen diagnostikoa. Datu, oinarrizko datu batzu bidez. Hori ere matematika estadistika da. Eta gero, Enrikek eman zuen hitzaldia izan zen, euskararen erabilera sistema konplexua da, eta dinamikoa da. Eta sistema dinamikoen da arlo hori da matematikaren arlo bat gaur egun indarrean dagoena. Eta horren inguruan eman zuen hitzaldia Enrique, gero behar bada, zuk hobetago azalduko zu, baina oso ikuspuntu aberatsa da ikusteko, nola hain gauz konplexua, bere konplexitasunean oinarrizko gakoak hartu eta hortikan nola erabilera bultzatzeko irtenbidea bilatu daitezken. Eta gero beste gauza batekin gelitu nintzen ere bai, Enrikek eman zuen hitzaldiarekin. Newtonen legea, esatzen du, euskararen masa txikia da, eta mundu mailan konparatuta gaine oso txikia. Eta hor, euskararen erabilerak aurrera egingo dugu, segun eta zein dar tartean jartzen dira. Eta askotan, baita herrigintzan eta politika gintzan ere indar korrelazioa aipatzen dugu. Baina kontuan izan behar dugu, indarrak baliagarria direla norabide berdina dihoaztenean, edo tangentzielean dihoaztenean, kontrako indarrak neutralizatu egiten dira. Eta askotan horretan erabiltzen gara. Indarrak batu, kontrako indarrak sartzen bali maitugu, neutralizatu egiten dira, eta geldiri gelditzen gira. Baina indarren da Newtonen perspektiba hori, bai euskararen erabilera aztertzeko, bai herrigintzako hainbat ibilbide o ekintza aztertzeko oso baliagarria iruditu zitzaidan. Bueno, euskararena nik uste dut beste mirari bat dela, ez lehen esaten genuen bezala gizakia, nire ustez gizakia bereizten bada beste abereen gatik da alde batetik matematika sortzeko gaitasuna izan zuelako, ez? Zientziak, oroar, eta bestalde hizkuntza. Eta oso harritzekoa da zelan gizakiak ez duen hizkuntza bat bakarrik asmatu, baizik eta horren beste hizkuntza, ez? Eta gu daukagun suerte hori da, hori euskararen herri honetan jaiotakoak izatea, ez? Hemen ere hizkuntza berezi bat, diferente bat sortua izan zen eta gu gara horren herederoak ero, ez? Eta bai, asko gara pentsatzen dugunak hori gordetzea importantea dela, ez? Naturan, espeziak gordetzea garrantzizkoa eta beharrezkoa den bezala, hizkuntzen aniztasun hori gordetzea ere importantea dela asko ulertzen dugu. Eta hor bai, ikusten dugu pixka bat eta matematika eta euskararen arteko binomio horretan agertzen den dualitatea, ez? Alde batetik matematika da
hizkuntza guztiz universala, ze esaten da, inglesa dela hizkuntza universala, ez, inglesa ez da, hizkuntza universala da benetan matematika, ze matematika danok idazten dugu berdin, matematikari guztiek, Txinan, Indian, Ameriketan, ero Europan, eta Afrikan ere bai, eta Australian edonon, eta danok ulertzen dugu matematika idatzitata dagoena, matematikaren simboloen eta logikaren, matematikaren hizkuntzan idatzita dagoenak danok ulertzen dugu berdin-berdin. Beraz, alde batetik daukagu hizkuntza universala, eta gero daukagu euskera, euskera hizkuntza txikitu bat, baina oraindik ere bizirik eta gainera indarrarekin, ez? Etorkizunera, ba, pixka bat, ausardiaz begiratun nahi horretan. Baina zu dinosu moruan, euskeraren eta hizkuntzen egoera askotan aztertzen da modu pasiboan edo atzeraka begira, baina sistema guztiz dinamikoak dira. Eta beraz modu eraginkorrean aztertu beharrekoa da gaia, ez? Eta etorkizunera begira, ba, mendik eta hogei edo berrogeita hamar urtera, ba, euskararen osasunari begira bagabiltza, ba, zuk esaten duzu moduan oso ondo aztertu beharko dugu, eta ez bakarrik ideologiaz edo emozioz edo iritziz baizik, eta modu zientifikoan aztertu beharko dugu, ea zeintzuk diren nolabait sisteman sartu beharreko indarrak, euskara hori ba, gehiago erabilia izan dadin, ez? Pixka bat, ekitaldi horretan ikusten daiko konsensu sortu zala hor Eusko Ikaskuntzan etorri ziren aditu desberdinen artean, nolabait euskararen munduan badirudi paradigma aldaketa bat sortzen ari dela, ez? Orain arte kontua zen euskara ikasi, baina orain gehiago bihurtzen ari da gaia, da gehiago dakitenek erabiltzea, zehoin ikasi, ba ikasi askok gehienok ikasten dugu eskolan, ero ikasten dute eskolan, da kontua da orain ikasten duten horiek nola erabiltzera, nola animatu edo eto bultzatu, zer nolako indarrak behar diran. Eta zu diozu moduan, hor baditugu indarrak ere nola bait kontra, ze globalizazioaren garai honetan, ba, bueno, ja mundu guztia sare sozialetan eta aritzen den garai honetan, ba, nola bait, ja ez da kontua bakarrik erabili euskera, erdera edo frantzesa erabili beharrean, baizik eta, ja, nola bait, menperatzen gaituen hizkuntza da interneten sortzen den, ba, ez? Hizkuntza universal hori, inglesarena, ez? Eta nire ustez, bai, euskararen txan momentu oso interesgarria da, ze asko aurreratu dugu, azken berrogeta hamar urte hauetan, baina erronkak berriak ere badira, eta hurrengo gailurretara heltzea ez da erreza izango nire ustez. Bai. Uste gai, kostiente izan behar dugula, ba, aurrerakada bat egin dugu, ba, euskera gero eta gehiagok dakigu euskera, baina erabili egin behar da, ezin gintezke lo gelditu. Eta hor, ba, indarren mapa ondo aztertu behar da, sistema delako komplexua oso, eta aurretik esan dugun guztiak lotu behar dugu, eta dinamikoa. Eta hor, eragin egin behar da. Eta matematikak badu alor bat, oza, sistema dinamikoen da alorra, eta ingenieritzan da asko erabiltzen dena, gizazientzietan asko erabiltzen dena, eta hori erabili daiteke, eta esango nuke nik gaine, ba, Eusko Ikaskuntzan planteatzen ari gemezela, disziplina askoren arteko lantaldetan. Eta belaunaldi guztiak kontutan hartuta. Belaunaldi guztiak kontutan hartuta. Askotan eroritzen gara lako, ba, ez dugu belaunaldi desberdinen artean lan egiten. Orduan, hor dago aberastasuna, eta badago ere bai, estadistikan asko erabiltzen den formula bat, informazioa da berdin diversitatea. Eta hori, daude formulazioa horretarako. Eta hori, benetan ala da, eta benetan sinistu behar dugu. Diversitate horretatik, ra, indarrak aurrera, baina norabide berdinean. Edo tangentzialakin.